Miarritze, hortik Gipuzkoetara pasa Madridea, Madridetik gero zea estretxua gurutzatu, ama, eta Marraketxeaino, goitekoi kilometro mordua. Eta hau dana, 4 lataz bat ian. Igual batzuk ez tezu jakingo zeran 4 lataz, baina da, lehenoko kotxe simple bat, baina garrotiakin. Eta hau da, ibilbidea induena. Ama, eta gaur hemen izango dira, aber iritsi dian. Haupa Ibon eta haupa Andoni. Bueno, Ibon Andoni, zindek Ibon eta zindek Andoni. Ni Ibon da, bera Andoni. Vale, zenbat kilometro indituzue, kotxe gainean? Ba, getxi gora bera 6.000 kilometro edo. 6.000 kilometro? Bai. Eta gaina ze kotxetan indezue? Ba, 4 baten. 4 baten? Aitsitzen 4 lien. Hori, ez da edo zein. Ona, zenbat urte? Zue bilak bezain beste dazka? 4 latazak? Bueno, te da del, larogeta... Lagoita behatzikua. 33 urte. Zaku jaio baino harinau, ja baserri zen. Ja antzitxon gueltaka. Ma. Eta zenbat lagun juntzeate historio honetan? Ba, oin urtien urten dugu, Biarritzetik, 1.200 da piku. Kotxe. 4 lataz? Kotxe. 1.200? Badaude inbeste 4 lataz, bizikan? Frantzin bai, antza. Frantzin bai? Ma. Osa, izeiz 3.000 pertsona. 3.000 pertsona, pertsona, pilotoako piloto da, 6.000 pertsona. Barranda honak botako zinduzen, bai. Bueno, frantzesa zienda. Frantzesa zienda. Ama. Bueno, eta bakalloa jan alde zuen bidean, bakallo pizkato, zehose. Ez. Batez? Arraina egitxi. Arraina batez? Oskelie. Bueno, gaur ingo ju bakalloa, piperra batekin, eta gero zuen bizkaitarra zatela, bizkaitar saltza ehar bat ingo ju. Aber zuek bizto buena mate zuen. Ados? Ondo, perfecto. Bueno, ondo pasa, seguro ingo dugu. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta bilkote garatuko izuet errezatekin pausuz nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, azteko hemen da gau bakallua, baina da bakallau freskua, bale? Ingo deuna da xerrakatea, irina eta rautzetik pasa, eta albardatu. Reboxauta, preskeitu, eta gero lagungarri bezala pare bat gauza ingoitugu. Esan dizuten bezala piperra da bat, eaman gula tipulina, piper morroiak bai berde eta gorrilla, eta tomatia. Baratzuri ale pare bate bai botako izkilou, eta ingo dugu ondo goxatu. Eta beste alde batetik bizkaitar saltza bat ingo dugu. Bertako ere bai, batzui ale bat pare bat hartuko ditugu, tipula gorriak ondo gorrituko ditugu, gero tomatea botako jo, murrizten utziko deu, eta horren ostian botako ditugu urdai azpikoan ezurrak, txorixeruan pulpa eta salda. Baitare gero pixkak loditasun hori lortzeko, 30.000 xigortuko deu, barroa gota, eta dana birrindu, eta utziko deu saltza prest. Gero jarriko deu bakallua, bizkaitar saltza gainetikan, eta onduan lagungarri piperra da. Ondo? Jaten ondo moldatzea altzate. Bai, jaten, bai. Eta kosinan? Bueno, hori ja... Beste bat juristetza du, Bai, Bueno, gaur emango jo zuen pixkat, ez da? Tipula zuritzen ondo. Bai. Nire kargu jarriko itau? Bai, errezena, niri errezena. Eta negarrik, bale? Bale, eta hiri jarrikoit piperrak zuritzen, bale? Zuritu ingo izki jau, hola geho, ja asali gabe eukiko izki jau, eta piperra da fin-finateakoek, bale? Hemen ningo ekenadek. Aurrena, ekenduko jok hemen txortena, eta gero, zurigailu honekin, dakala hemen xerra bezala, ingo ekenadek asaladana zuritu. Hemen zuluaen ibiltzea izen, ian kontestik harrapatuko orduan, labana pasaioko horrela, eta moldatuko gaiz, ezta? Gero zerkezka galdetu jak, bale? Hemen niretzako piperrak, eta iretzako tipulak. Eta nik tomatia txikitzen jungo nago, bale? Perfecto. Bikote, ze gauza guapo egin dezue, Ze hore, gaina aitonan omenez, ezta? Bai. Esperientzi politzi zen da, viaje, hasikerako preparazioa eta gero viaje. Vale, hortik hasi gaituk, hasikerako preparazioa. Nola zitxon 4 latazoi, nola zitxon? Ba, ondela izango daia, urte bete paseta ja.
Lanen hasi, Bai, venga, ekin. Ondala urte bete edo, Bai. kotxie, beti baserri zine, txaurrin egon da. Osa, bastar batian, ja izorra eta zeon, ja martxan zeon, arrankatzen zuen. Arranketan ban. Bai, vale, Lehenbuzu vale. arranketan ban, noizien behin ikusteko ondo da bilera hori, azkenien ez arranketie, Bai, ez izorratu erabiltze, ditek. asko erabiltze, baina txarra bada hori, Hala dek. bekizuten, ezta? Eta, bai, ondala urte bete kotxean egon zan, eta justo nik karnetatara naben ondala pare bat urte, Bai. eta lehenguzuek esaman, iboneke... Esan joki, frenuak ondo jarrizkiok, honek karnetak ateaik. Eso Frenuak es. ondo garri, honek Eso es. karnetak ateaik, eta jarrizkiok ondo frenuak. Bai, eta orduen, azkenien lehenguzuek beti uki dugu aukarreri itxeko esperantzie, gero azalduko du berak zelanik etorriakon idei eta hori. Vale. Baina azkenien beti buruen eukinde hori, da nik karnetataren abenien, lehenguzuek behitxu inban interneten. Aukarreri eia zelan da. De repente ikusi Ze karrera exiazki jendia jakiteko? Karrera Bai, solidario bat izan dek, ezta? Bai, raid bat da. Raid bat, vale. Raid solidario ditzen da. Vale. 4 eletropideko izena. Eso es. Vale. Orduen, ondala urte bat hori, behitxu gendun, da interneten topen duen 4 etrofi, no seke, zelan idan hau, zelan ikin bidan, da repente ikusten gu, fetxa limite edad, Bai. 28 urte. Da izen bazkak. Nik justo indotez, 28. Vale. Urte hasik eran. Orduan ezin dek, urren urtean ezingo guanin. Ja, Esan eso nuen, es. ja, Bai, kronometroakin aurten egontzeate konpontzen orduan Eso es. historia, ezta? Aurten, Eso es. bai edo bai. Zer berrikuntza indio zue 4 lataz horrei arrankatze zula, ondo zeola, baina ez dinean 6.000 kilometroiteko, ze prestakuntza sartu behar izan dizkio zuen? Ba, lehenengo ingen duen apurret kanpotik atondu. Txapa pintura Txapa kateana. pintura, eso es. Vale. Da, karo, lagune deko guz mekanikoak eta izenak. Bai. Eta eurek esatezkuen baserein, hau da besti emizue, eta gero guk egin genuen. Vale. Eta Eta gero- ze zulo asko zegan, erdoli asko, o nola Bai, zitxo? bai, bai. Zuloak pilotoan hankatan pikapierra moduen lan Bai, Karreteri ebien. Hola arrankatzea. Bai, hankak Bai, adarrazen duzen. Bai, Bai. Zekar horrek esteko behien ez ebez. Claro. Eta txapie eta Bai, ja lurre. Eta txapa hori zorra uta ustelduta, eta ja lurreaino Eso zitxon. es. Vale. Orduen, Kepa. bueno, ni hau baten nabilolan. Oso ondo aiaiz. Venga, ba. Oso ondo aiaiz. Binoti, iguale... Ezin hobe, ezin hobe. Vale, eta orduan, hori- hasi zinaten, txapai pintura. Hoi dana konpondu. Politxoi pintzeko sponsorrak eta pentsete zuzer. Ikusi ja eta kotxia ondo, esate, ondo jantzita zitxon, Platina hori, ondo hori, zitxon, hori, ez da? Bai, Vale. Eta orduen... Hau zelan bidote dana, bai edo... Horiek ebakizak, eta horiek hola zuritzeko Vale. eta dana zuritu behar dut. Eta Vale, barruko vale. pepitak eba ikendu. Vale, hau zetxon, barrutikan pizkat izorrota zitxon, tipula. Bai, apur bate jodite onda. Venga, ez dik ez 4 horas amuden onda apur bat. Vale. Bueno, eta orduan, hasi zinaten konpontzen, Eso es. Konpondu Urte bat, zenuten? ondala urte bat. vale, Eta lehen hori txapa pintura, Bai. eta eren gendun hori bidizoa. Hori apur bat ezaguna izan bidizo txue, Gernikeko jente batega zingen duen. bai, Eta hori bidizoa da gero, azkenien genduna da zan, de repente esponsorrak interesu ziren. Da ja diru apur bat lortu gendu nien, baina genduna zan importantie. ja beira egon da mekanikoak arreglau ziren. Bueno, Txantxa, bai. honekin dugu, honek sartu duz orduek, Bai, dio, eskalita da. adibidez, mekanikoki zein diozue, ze berrikuntza, elektronika, pixka sartu ezue, zerbait. Ez. Egin nuen motorratera, eta Atera. apurrete errebizio bat, zabaldu eta egin... Zabaldu, bai. kulatak, Bai, bestiak, bai, hori, dana, Kamisa dana. barrizek, Dana, Bai, Eso sponsor es. batek izkun. Vale. Eta... Gero gomak eta danak, zinen blokak eta horre danak, klaro. Vale, Ja, bai, guzti asko eskak kidale. brazuan gomak Bai. eta zinu, eta Rotulak direkzioak eta- eta dana aldatu ezue. Cremallera de dirección, barrize. Rotulak barrizek, silen blokak barrizek. Osea, berrilla burnita guzti berrilla. Bai, praktikamente. Vale, Palierrak vale, barrizek. vale, palierrak Vale. Ana, bereziki bera lenguzu da mekaniko lanik, mekanikaz geixen dakina. Vale. Nik azkenien tornilloak eskuen eukin da jabiek emon, eitzen dut. Bai, Dana baiez, venga, baiez, Eso es. venga, san, bota lana. Eso es. Ondo. Eta orduen holantxik, izen da justo, hori, bideo atara, da azkenengo momentuen, tikta, kotxe hartun, desmonteo da barriz ipini. Osa, azkenengo gune arte. Azkenian ez dezu, hainbeste tardatu ite. Zeratik horrek lan asko sekak, eske, Gernikeko mekaniko danak eukigu ze... Dana bueltan, dana. Poligonoko mekaniko danak egon die, taier bardinen sartun de, kotxe konpondute. Dana nahi zinen esan, beak arreglatu ziren. Ba. Haudekau, Geixen konfietan bienak eure zien. Vale. Eta orduen holantxik izen da, azkenengo gune arte egon ginen taierrien. Osa, que pentseu. Izen da, sprint. Bai, Bueno, eta aitonak, ze esate zilan? Aitonak ze
komentatzen zian historiakin. Ba, esan txagun zelan dekogun pentseta gukarreri etxi eta berage animizkun. Así eran, bai, nik ordainduko txuet kotxein konponketi. Bea esan aurrenengo esponsorra ordu. Eso es, bai. Kotxean ez dizuen kobratu, no? Ez. Ondo, eta ze kontatzen zian aitonak orduan? Bueno, ba, hori guk esan txagun más o menos nahi dugunein, ideie, eta... Eta zeitezian, nahi, ama, nundik noa zoazte, hauek Bueno, hori dira hue besti, familizek eta, gurasoak eta... Ai, txitxek esaten man, Juan, zue, Juan. Eso es. Así que eran esaten Atarako bien... txie. Besti gurasoak eta, ba, zuek soratu tezauzien, no? Eso así es, zengo zue. Hauek kotxi zelan joango da Marroko zer arte, da hauek, bai, bentxete alegin jengu. Ai, txitxe esan lehengoa, siniste mana. Danatarik. Vale, eta gero, aititak, aitona, bueno, basekiat, gehan zuen erreportaiak eta ikusten honak, aitona ja etxio gure artean, ez da? Ez. Pena izan degez ikustia beha gazenengo rallia, ez da? Bai, apurra. Gazi gozua gehiatu zaizue, bueno, ikusiko zilan handikan, ez da? Bai, kotxi kanpotik eta konpondute ikusi ban, erakutsi zagun. Pegatina dana jarrita dotor ere bai. Hori azkeniko gune. Hauek, diruen, goleguan dine kotxiakin, Aia, ma. Bai, eta azkenien ba hori, bentsak eratu ginen, erakutsin txagula kotxe ja konpondute, bentxete politxo, eta ja jakiman joango horrela bai edo bai, orduen ba hori iztakitxi ja, gure txako ja hori zintzan. Ja hori bat zuetzako, ez da? Bai. Ona. Bueno, itxarbituzak, hori, ez desmoronatzeko mostuzak, baina bukaeraino iritsi gabe, honeaino, oide garrazo ja. Holan. Bai, eta holak ego guelta matio genian danak tenteka askak, ulertze alde? Amari erakusteko. Oidek. Amari eta itxeri erakusteko teknikak, du. Oidek. Bueno, ondo goaz, piperrak ondo zurituta, oso ondo, nauzi, primo mayor, muy bien. Primo mayor gobida, ni eskueka zena zabile. Bai, imingainaki no abillo. Ikusten da, ez da. Ekipuan danetik biardek, Hori. Batek ez teko nabestik, emun bideu. Ala berdik. Bueno, hemen, jarrizkiu, piperra dantzaguna haudek, zea martxan jartzeko. Gure txorizero saltza. Ingo duguna da, hau moztu, betu nila hundu berat honekin. Eta hor du martxan jarriko jo. Vale. Bueno, eta esan dezuena, hor izan zan, Biarritzetik atea, ez da? Bai. Nundik noa junbertinaten? Biarritzetik noa junbertinaten zuzenian? Noa junbertan? Marrakatxea, baina bakoitzan nahizun ibilbidea itezun? Ez. Eurek organizazioa deko, plani matein deko, ruti, nundik noa joan bigun, eta ingen duen lehen gunien, Biarritzetik Madridera, gero Madriden gaba bat pasa genuen, eta gero urrengo gunien Madrid, Algeciras. Vale, ya egoaldeaino, oza, bi egunetan... Bi egunetan pasa genuen. Inizuli, Eso es. Eta gero barkuan pasa ginen Algecirasen, eta gero ja azte zan hor benetako etapak edo... Bai, oza, hortik horrea hor dune etzan karrera, gondik anetzan azten karrera. Gitxigora bera da, karreri da bertan marruko zen. Besti, bajatxi eta gero barri goti apurbe da libre, bakotxak nahi damen lekutik. Gua dibidez joan ginen Madridetik eta beste batzuk Salamankatik. Jan aldetikan. Zuek eraman berdezue jan dana? Zuek eraman berdezue gauza guztiko? Nola kuidatzen dezu hori guztia? Zenbat egun diak, Marroko zeiritxi, estretxoa gurutzatu, eta hortikan Marraketxeaino... 8 egun. 8 egun? Bai. 8 egun bai iraziuna eta bai galdunak, zer dakazu, egunero etapa atiteko, nola ziak historika? Bai, egunero goizien lehen orduen altzeu. Bai. Eta gero hauek horbera botako izkiu. Bota. Hori, goizien lehen orduen altzeu, tienda kampaini eta gauza batun, sartu kotxera barrio dana, eta gero, eurek hori motetzuen libro de ruta, roadbook, eta gu hori zaigu. Dana frantzesez? Dana, bueno, inglesez bai, baina frantzesak inglesa... Ja, gu pentsa genune... Bai, ez dakiz, holan, inglese... Gitxik. Gutxi, no? Bai. Erderaz jakitzen bien kasi bardin. Osa, gente, kopuru bardinak jakitzen baina erderaz, inglese, holan, hor... Eta adibes, eunda 1.200 kotxetikan, zenbat zian frantzesak, zenbat... Baditxu. Internazionalak, joan gara 14 bakarrik. 14? Frantzetik kanpo 14? Eta frantzetik kanpo, zozer resatiarren, zedidanak fronterakoak, belgak, holandesak, alemanak, eta... Euskaldunak, eta... Bai, Euskaldunek, peninsulatik, Espainiatik, gubitzen gara bakarrak. Zuek bakarrak? Espainiatik bakarrak, Euskaldunek peninsulakoak gu bakarrak. Eta beste amairuek, izen die, suizoak, belgak, alemanak eta holandesak. Bastarrian daudenak orduan, ez? Da, frantzesa ditzen bien. 4 lataz alduzte ziren lekuan, ez da? Eso. Eta frantzes jakinguna, bueno, ez duguna jakin, bakarrak guizen gara.
Bai, Bai, bakarraku. Katxila. Bestena frantzesa jakiten bien. Bueno, urren urteako prestatu, Bueno, ya akademia batera da punte. Kursillo. Metxet ligetako, Bai. Bueno, hemen txe, bago atxirrik itxaga, tipula dana zuritu jau, piperrak ebai, ingo zuena... Honek egolan edo... Bai, hau guain txikituko jau, baina guain azal hauek honea botako ditugu, bale? Eta bitartian jungo gea erreportai bat ikustea. Eta noa jungo gaituk? Ba, Aizea Tabernara, Donostin dago, eta ikusiko zuen gauza goxuak prestatzen dituen. Oazen bertara. Kaixo Joseba, ni Aitor naiz, eta gaur Bretxa ondoan dagoen taberna bat ezagutuko duzu. Aizea Taberna. Aizea Taberna duela 40 urte sortu zen, eta 10 urte beranduago nire gurasoek hartu zuten. Beraz, gu Aizea Tabernan daramatzagu 30 urte. Dakagun eskaintza bereziki izaten dira pintxo beroak. Hau da, momentuan prestatzen ditugun pintxo hiek. Eta horren arira hasi ginen asteko edo garaiko pintxoak prestatzen. Aldatzen ditugu pintxoak hemen merkatuan ondo hartutako produktuen arabera. Ondjoak adibidez, orain bukatu berri dugunak, ere zainzuriak, arraintxoak ere erabiltzen ditugu. Azkenean eskuragarri dazkagun produktuak ikusi ondoren prestatzen ditugu pintxoak. Aizea Tabernako pintxorik ospetsuenak dira brotxeta bieira eta otarranxka, irabazi genuna sari bat, zanburina gratinatua, buñueloa, eta baita ere orain dazkagun denboraldiko pintxoa dela begi handiana. Eta orain gure taberna ezagut ondoren, guazen sukaldera, gure pintxo ezagunetako bat prestatzera. Gaur gure zanburina bereziena prestatuko dugu, eta horretarako ezinbestekoa da zanburinak eukitzea. Gaur bertan merkatuan erositako zanburina freskoak, eta ondoren holandar saltsa bat prestatuko dugu, eta horretarako beharko ditugu gurina, pipermin beltza, gatza, ozpina eta arrautza. Eta gero pintxoan montatzerako momentuan ere beharko dugu tipula potxatua. Lehenik azkenean prestatuko dugu holandar saltsa, eta horretarako egin behar dugun lehenengo gauza izango da gurina gardendu. Horretarako gurina berotuko dugu eta ateratzen zaizkion gantzak eta esne geruza hori kenduko diogu. Ondoren hartuko ditugu arrautzak eta bakarrik erabiliko ditugu gorringoak. Eta azkenean gero montatuko dugu maionesa baten antzera. Botako dugu gorringoa ontziaren bekaldean, botako dugu gatz pixka bat, ozpin pixka bat, pipermin beltz pixka bat, eta gero hasiko ginake batidorakin pixanaka montatzen. Eta atera dugun gurin gardendua, ere oso motel, ju montatzen ere maionesan testura hartu arte. Pintxo hau sortu zen duela urte gutxi batzuk, eta ikusi genuen gainontzeko tabernetan edola erabiltzen zituzen metodoa zela zuzenean plantxan eta olio pixa batekin taula, orduan guk erabaki genuen hortatik aldentzea. Proba ezberdinetan erabili izan genuen holandar saltsa, eta bururatu zitzaigun bi ideia horiek bateratzea. Eta probatu genuen pintxo hori, eta azkenean kriston arrakasta eduki du. Eta aste baterako edo sasoi baterako pentsatu geneukan pintxo bat, bihurtu da betirako geldituko den pintxo batera. Jarraian banatuko ditugu zanburinak, alde batetik oskolak eta bestetik dakan haragia. Haragia garbituko genuke pixkat eta hori plantxan markatuko genuke. Bitartean ere garbituko genituzke oskolak, azkenean presentaziorako beharko genituzkelako. Eta gero behin pixat egin ondoren, orain pintxoa montatuko genuke. Lehenik zanburina jarri, ondoren tipula potxatua gainetikan, eta bukatzeko prestatu berri dugun holandar saltsa, pintxo osoa, eta gutxi gora bera 7 minutu beharko genituzke
pintxoa prest egokeko. Eta amaitzeko, pintxoa bukatutzat emateko, platertxoan jarri, eta listo. Bueno, Joseba, eta hauek dira gure zanburina gratinatu ospetsuak. Dastatu nahi baldin badituzu, badakizu nora etorri. Aizea, tabernara. Agur! Ai, ama, Aitor, ze gauza goxua, zanburina batzuk, Jope, baren baso mortu enta tokatu altzaizu, marisko pixka jatia eta, Okelie. Okela, arkumia, gainea, seguruna. Dauntxe be bai. Hauntza de bai, Oiasko, bai. Oiasko, bai, tajin horietan ematez izuen, nola prestatzen zuen janak eta? Bai, askotan tajin eta baina gero kampamentoan... Gero potaten bien, eukitzen bien zenolako kasuralak. Bai, handizek, eta eukitzen bien, igual zelan da hori, arroza modukoa Kuskuse, vale. Okela apur bategaz eta berdura apur bategaz, eta gero ogizio bai emotizkoen. Eta zuek ere matez izuten jana bitartian jateko zer bai, frutulehor batzuk eta historik eta urrea espikuatare bai pizkat. Idazabal apur bat. Bai, claro, hemengo ikutua, no? Frantzesari muntza guen be bai, da helengo arpeitxarragaz da bitxik uzkunen dago. Bai, Bai. Spanish cheese esaten bien, como que Spanish cheese? Basque cheese da. Tu bien, da gara guztiak. Ondo. Bueno, bikote, lanian jarraitu bihar diau, bale? Bai. Bueno, hemen jarri deu, saltza bizkaitarrantzako tipula martxan. Guain jarriko jau piperra dantzako, eta nola oso ondo bilea izan tipulakin. Ningo ditu bastarraken du, eta geho hau tiretan ningo jau, bale? Bale. Eta jungo aiz hori ja tiretan mosten, nola ja txukun dakaken. Nundik ebaikot, gutxi gora bera, amendik? Amendikan, hola xe, bai. Eta hiken behin ningo ekena dekola, bai, tiratxuak intzat, eta gero erditikan, bale? Venga, ire kontu hori, eta beste hori zure kontu. Ezin hobe. Aurreneko azalak endu, pixkat gogorra godeteketa, pixkat fibratxuo, eta kendu gozio gori. Vale, eta hemen jarrikoet, beste zartaia martxan. Esan pixkat nola ziaken zehazki, biarritzetik ateatzea, leheno esan dezue marroko zaino, estretxua gurutzatu bihar dela, eta anazte karrera. Karrera nola ek zehazki. Zendek, azkarrena, denbora kronometratzeie, zein bihar da irabazteko? Azkenien da, puntu batetik bestera, kilometro gitzien itzen da bezenak, horrek irabazten dugu. Osea, ikutea ez, eta igual din noiz iritsi, bide motxo indikenak irabazite. Eso, keizen bada, orientazioa hona ukitia. Vale, eta zenbuz moldatu zinaten. Bueno, zenbarren postuan bukatu ezua historia. Bueno, hori ezin da esan. Podium. Geratu gara, sortzirun... Sortzirun garren. Bueno, erdibidia, no? Gutxo gara bera. Horrengo aldiz izateko, baina ze, a ber. Zertaude, pizka... La excusa del perdedor, bat, izu. Kontu enbia. Kontausak. Ba, bitxu, pasesana... Karo, azkenien supentxeu, 1.4 lataz, 1.000 baino gehiago, hande zertutik joan da, azkenien posizioak oso antzera die, bat abestin atzetik guaz. Karo, bai, segunduak dia, ez da? Zozerren bide borranizazioak, da zitzen dugu, penalizazioak ipini. Vale, eta zuek zinaten nauzi penalizazioak. Gure lehenko gunien, 8 kilometro penalizazio. Zergatik ez una burrada, hori barbaridade bada. Baina zergatik izan zuen. Ba, bitxu, lehenko penalizazio... Alba he kontao, ezin me ha kontao, ez da kontao, Andoni konteti lehenko penalizazioa, berak imanda. Lehenko gunien checkpoint bat, bueno, justo lehenko izan ganera. Checkpoint bat da, bai edo bai pasabazen leku bat. Eta guk hori bat... Bale, hor fitxau inbiar dela eta numerua eman, eta zer zaude? Arko batzuk edo... Arko bategaz, pamo. Eurek aparato bategaz hartzen dabe. Eta zuek ez da pasare hortikan. Eta gu saltu ingen, no? Patrolata zona bulti emoten da zaten, honen nundi doa sortika, horreko. Hau bestos Da, honek ikusten dana da gu. Tu, hor zozer egon da fijo. Imposible da guak, no somos los más listos. Eta hor aurrenengo izuna, danba. 4 kilometro. Asko da, bazen metro. Asko, postu baten abestien artien dauz metro, esebez. Metroak, vale. Pasen urtien lehenko da bigarren artien 90 metro, onzien diferentzi zeba. Pentseu 8 kilometro. 6.000 kilometrotik 90 metro? Pentseu zemadan 8 kilometro. Bai ba. Eta hor zema postu gestia erazteik igual. Seireun jangen duzen. Seireun, momentu batian. Beratuko ginen 260... Penalizazio gabe, dago bazinaten. Osa, que ez txarto. Baina, bueno, hor aurrenengo penalizazioa, ze gehi etorri zian, zenba penalizazio, o batekin etzen duten hain beste postu balduko. Bi penalizazio, baina 4 kilometrokoak. Osa, que sortxi. Karrera guztian. Bai, lehenengo gunien bakarrik. Lehenengo gunien bakarrik. Fallo de principiante. Bigarrena izen zan, ni bajatu nitzelako kotxetik, justo checkpoint, azkenengo checkpointe arkutik pasetako. Harinoko gabaz bebardinen, aben, da zuztien esan ez ebez. Baina horrengo gunien bajatu nitzen, da joan nitzen aurrera, kamariegaz, grabetako, kotxi sartzen,
ba, subixen betik. Ba, elmugan sartzeko. Da orduen esaztien hori zindela egin, da cinturón de seguridad betiuk bitela jarritxe, da otros 4 kilometros. Katxila, hori iria izan nuen kulpa. Hori nire... Zenek, borronka asko, asko diskutitza aldezue kotxe gainean. Bueno. Kotxe barruen zarataka, amarregun. Bat abestieri zarataka. Bai, musika jarri aurikularrak da, esantan nahi gena, no? Musiki gaitxe bedizkutitu gendun, Horik musiki etopera, kotxe barruen. Vale, oso ondo. Diferenti garata, oso diferenti garata. Hori ona, Ona da, hobeto da. Vale, piperro hartu itzak, erditik moztu, moztu ditu, no? Listo. Vale, honea botako izpila goieke bai. Venga, bota honea, a ver dana sartzen dian. Eskuak, Sartu dana, arroa zuakin, jungo da murrizten da. Bueno, eta bidaia guztia luzia izango ba, baina leku batekin gehatuko zinaten, liku miresgarrien bat, o esatezu ez dakit basamortua txunditu digu, edo herrialde berezitan, edo zerrekin alusinatu ezue gehiena. Adibidez, justo azken egonien, pase ginen basamortutik edurtzara, ordu berti zen, praktikamente. Bai. Izen da viaje de extremos, la hostia izen da. Bai, Egon ginen leku baten, irugaba. Bai. Bibak bardinen. Baina eitzen gendu zen bueltak, desertutik, que ziren horrezin etapa importantiek. Que san puro desierto, sin carretera, 1 kilometro gunien. Eta ondar gainetikan? Como dunatatik eta... Dunetatik eta? Eta, baina la hostia, Dakar, kaka. Nada. Vale. Eta, hor, lo eitzen gendu lekuen, san bibak aholan, bile berronda piku batolataz, da Hau atxen... buskatu zak. Da atxen dana dunak. Bai. Zazan la hostia, de repente pilla gente, da atxen dana dunak, kamelloakin eta... Da gero, joan ginen... Hau, Atlasen, tiratan edo... Bai, tiratan, hori piperra da botako deu pixka piperra murrizten danean tomatekin hola xamurrago gelditeko dena. Andoni da gero Atlaseko bai. Beste leku bat izan zana, hori edurregaz. Vale, osea, elurratan, eukizue marroko zen, Mendira egon ginenien marraketxera aldu, baina hori hau, Atlasera egon gendun. Eta... Zema metrotan ziok hori, Bastakit. Milatik gora, 2000, asko, Nire petxetan dut lau mila, bai, gukestakit egon bagandu, baina lau mila arte igoten da. Baina tontorrean zinaten igo, ez da? Ez, bidietetik, baina dana edurre, Dana elurra, Bai. Eta kotxiak ondo erantzun zilan? Bai, hori... Eta, dibidezen, etzan berotzen kotxia, mekanika dana ondo, etzan... Kubierta berdinakin itxizateo, bastau indezue. Ez dugu ibili, repuesto que nuen usunen bi, baina ez dugu ibili. Ez da ibili, Zintzi egon da, lotute leku urten gendun egun egin egon zan leku bardinen. Eskerrak eman bertza joan ben, zera, Gernikako mekaniko guztia, ez da? Gernikako mekaniko da, nari eskerrik asko, zue barik esan denengo, ez gara eltzen Donostira be. Bueno, bai, Donostira alduko. Geixen bat, Pumari, eda izen da mekaniko ofizial ekipoa. Vale. Ze ono. Eta gero, esan dugu hau solidarioa zara, ez da? Zer inbiartzan solidario izateko? O irabazliak zer premioak eman inbiartzun, o nola zikoan historia? Bueno, azkenien kotxe bakoitzak eron bideu, X kantidade, edo material eskolarra, edo medikuntzako material eskolarra, medikuntzako historike bai? Bai. Vale. Eta, bueno... Eta zuk zer amantzen duten? Guk eraman genuen, eskolako materiala, kuadernoak, estutxeak, boligrafoak karkatzak... Vale. Horrelako gozak, bai. Vale. Eta hori dana, zuek erosi eta kargatu hori, nola izuen estudiatzen horre ulkandana izkituan gordeta txikitatik, o... Segurutik arek gu baino uso bile gongo txie. Bai, ez da. Ba, hori behitxuk eitzena, EHUk mondoskun, EHU Universidadiek mondoskune parte handi bat, eta gero personalak bai etorri die, andreinak eta mondozkuz kuadernoak eta olako gauzak. Justo horrek askoitiko lagun batzu. Zenbat kilo eraman dezue, area eramateko? Asko, ez da, igual berrogotan mar, kilo? Paseta. Berrogotan mar kilo paseta. Bai. Frantzesa baino gehiago eran gendun. Bai, danak batia baino gehiago. Bueno, hori ezagik, baina... Bai, nuen pizu larri, kotxien. Bai. Kotxi, baju. Bueno, hemen, obila, sigortu jau pixkat, ingo ziunak ahistori bat guain hemen. Ikusezu hemen dakau, tomatia murriztuta, tipulakin da baratzuri pixkatekin. Ingo deuna da, urde ezpikoan bi ezurra bota hemen sigortu deun obila, bota txorixerua, vale, dena, eta botako jau, italdezu salta bizkaitarra etxian, ose, Andonik igual, nik ez. Ik ez? Ez, nik...
Guke kosinetan badugu, bueno, apurru eta... Hemen eman botako ziak. Supervivencia. Zuen bizilagunen bate bronka botako ziak. Tenize indegen, o nola indegen. Nire pixukide batek esazte ia zelan joan natorren una programara. Arrautxak itxen bestakitela da. Bai, Bai, zebera eskatzen hona da eta... Vale, ikusi zuen ben, Bizkaita saltzan oinarri jain da sekau. Bai. Joengo jaunak hau utzi hemen sukaldatzen, murrizten pixkat, ez urrakatea, birrindu, eta prest. Eta hemen zekau, piperra da martxan. Ingo deuna dare, bai utzi pixka murrizten, eta gero tomatia botako zio, bale? Eta bueno, hor, hemen, hau, zer dek? Hau da, gure dorsala. Vale, Olabarri? Olabarri, trofi, bai. Trofi, zer dek hori? Hori da, ekipan izena jarritzagun, ze Olabarri da, baserrizen... Zuen baserrian izena? Baserrizen izena, da, azken hori pentsa genuen idea hona dela hori izena. Bilo zeate baserrikoa, baserritarrak zeate bila, baserrin bizitzen zeate? Jaiotakoak ez, baina beti baserrizen inguruen. Azkenien domekatan, domekero baserrira da. Vale. Gero baserrizen laguntzen beti txikitsutatik. Geixen bate Andoni traktorak egazeta, da ni animalizek egazeta beti. Vale. Eta ze animaliaz kasu, danetik analdaka zuen baserri? Bueno, zozer bai. Bai, dauz, beizek, saldiak... Zen behi da kasue? Behiak dauz, sortzi. Sortzi, aragitako, esnetako, o ze arraza da kasue? Geizemenak pirenaikak, eta gero... dauz bi, esan die, suizak edo... Suizak, bale, txak grisagoak dian da, no? Eta okelerako txalak eta goguz eta okelerako. Vale. Eta gero goguz hauntzek. Hauntzak ebai. Ardizek. Ardia, basaldiak, astoak, oioak... Danetik, ordun, danetik. Ondo. Eta gero animalizek be, gugu bai apur bat. Dudi gabe. Bianketako animalia hondinak. Hori. Eta adibidez, han mendito torretik pasatzen, hotza pasatzen zenuten, kotxe beru botatzezun, o geho basamortuan berua, o nola izan dek hori? Lehenko gurean Algeciras, ella barruko radiadora puentiu, ibierri zen gendun, ze antikongelanti galtzeman, orduen ja, viaje osoin dugu sin calefacción. Ordenan heldu gainenienean otxaitxe malekura, bueno, aurreko regili, Bai. Zinta izlantik gaztapu gaixin zartzeko. Serio? Eta kotxetan berotzen? Keba? Si, kotxi, kriston radiadora erositxagu, nola? Radiador bai etxagun bi ventiladoragaz, eta gero golpi emontxagun da radiadora apurtu gendu, baina bestela... Bai, Bai. Istripore bai ukitzen duten? Zerren kontra? Beste kotxe bat nik emon otxon. Bai, Bai. Aldapi egoten segundan, pum, aurreko kotxeri emon da, bajatu. Eta noa behira izan? Ni lo. Bai, Eta seguridadeko distantzia? Hori... Ze? Marrokezen ez dau. Marrokezen ez dau. Eta hori, gemontxagun aurreko kotxeri, no seke, bajatzen gara, da derrepente kotxe musturre barruen sartunde. Dago esaten, jazta, tomo maitzen. Da dobleta. Da organizazioak gruie deitxuko ertxiela, no seke, da Andonik. Zeran gruie. Azten gara inglese, radiator, zabaltzen dugu kapoa, kapotan gainen, salto denolan, kapota rekto ipintzen, da radiator, etorri zin radiador barri segaz. Eta radiadori aldatu, eta aurrea. Radiadora baterize. Eurek organizazioak batekie asistentzi bat. Eta, pizza bat aldatu berba duzu, erositzen duzu, da erosin duen radiador bat eta baterize bezulutut egon zan, da aldatu genuen, eta barrira aurrera. Gidakak leku zuen nahi puskatuta beha, konpatu Bueno, hemen txe, bideratuta dakau jadana, esan detena, utziko du hemen piperrak murrizten, ikusen eze historia hartu duen, Hori gero janingo guesta. Hombre, du deikalde. Bueno, eta bitartian jungo gaituk, Zumaia baldak izuen hunda hon? Hemen urbil, ez da? Hemen urbil, zautan onduan, zautan, getaia Zumaia. Vale, bertan jungoa Aitamari jatetxea, eta ikusiko zue, ze ondo jaten dan. Oazen bertara. Kaixo Joseba, hemen gaude Zumaia, ni nahi zeinaut, eta hau da gure Aitamari jatetxea. Proiektu hau hasi izan 2019an, hau nire arrebakin irikinun, bilogea sozio. Gure gurasoak ostalaritzan sartuta ondia bizitza osoan, guri hori erakutsi digue, eta azkenean, behaien taberna itxi zuen, eta guk erabaki genuen, guri irikitzia, eta hause da, Aitamari. Eta erakutsi zuen, gure komedoria hause da, hemen dakaun hau. Gero aparte, dakagut kanpuan terraza bat, terraza handi bat, eguzkitzu eta polita dana, eta gero tabernare bat dakau. Astian ziar beti kartan iten dugu, azte bukaera eta astian ziar karta, eta gero dakau karta motz bat, da eskala pintxuak, eta errazioak eta hola, eta hori gehiema ematen da tabernan, eta zean, terrazan. Astian ziar ematen ditugu baskariak, eta gero azte bukaeretan bai ematen ditugu baskariak eta afariak. Oain jungo gea azukaldera eta gaurko platera prestatuko dugu. Dala txipiroi begia handia plantxan.
Bueno, ba, hau dira gaurko produktuak. Alde batik dazkau patata panaderan, beste aldetik piper pikiluak, eta txipi begia handia. Olio oliba, etxeko sekreto bat, geotatzaiona, gatza eta perejila. Lehenengo gauza, txipiroia garbitzia da. Alde batetik, ateatzen dio burua, mendazkau tripak eta zikina dira, hartu, eta moztu iten ditu. Gero beste aldetik hemen dakau, ateatzen dio bai. Hau, erditik iritzen da. Hemen dazkau zikinak bai. Holaxe, prest dakau ja, lanerako. Zu hau egiten du. Eta hau ja, uretatik pasa, eta hau ja, sukaldatzeko listo dago. Botatzen dugu olio pixka bat, eta gero, segituan, txipiroia jartzen dugu, plantxan. Platero pestatzen nahi geaz, hemen Zumaian gaude kostan, eta Zumaian txibi desente harrapatzen dira hemen bertan, eta jendeak oso gustoko du platera hau. Gu gero aparte, egiten ditugu rodabailuak, bisiguak, rapiak, zigala batzuk, kokotxak eta holako gauzakin. Iten nahi dan bezala botatzen diegu, etxean iten dugu sekretutxo bat, sabore pixka gehiago hartzeko. Eta iten nahi dan bezala pixka taltzatzen jutega, plantxan ez erratzeko edo ez pegatzeko. Eta goen, buelta mate jau, beste aldetik ebai, pixka gehiago indezan. Ze kolore hartzen duen. Eta berez guztitzen dugu pixkatxo bat. Gure sukaldaritza azkenean tradizionala da. Hemengo produktuakin eta tradizionala. Hau da bere erruak, eta bere erruak ikusten dezunez, haulaxe, jartzen ditu azkenengo momentuan, segituan iten dira. Plantxa beti berua da mitartian, hola ez da pegatuko produktua, eta hoxe da truko handiena, plantxa berua eta produktu fresko eukitzia. Behin ja txipiro egin da dola, orain ja ingo dugu enplatatu. Moztuko dugu eta enplatatu ingo dugu. Gero lan egiten dugu beste txipiroi begia handi batekin, hori kilotik gorako txipiroia dira, handiak, oso handia dira. Eta horiekin egiten ditugu kalamarrak edo raba deitzen zaiona. Egiten ditugu harto irinakin. Orduan glutenik gabeko raba dira. Asko ateratzen den produktu bada. Hemen txedakazuek, gure txakolina, aitaren txakolina eta eguneko platera. Begia handia plantxan. Besterik gabe, hemen gaude Zumaian, Aitamari jatetxean. Dano zaudete gonbidatuta, eta nahi dunak etorri hemen izango geha. Joseba, beste bat arte, aio! Hau painaut, eharra, ze gauza honekin, begia hundia, bakizu ez dedan hori ez da? Txibila izaten, begia hundia, txibila hundia. Eta egia esan plantxan olain da, ze gauza hona, eharra, neuko genero eharra. Bezarka hundi bat horrela jarraitu, gora Zumaia. Gu gurian jarraituko dugu, behitu hemen. Guzezue, txorizeruan txaltzak ze itxura hartu duen. Ingo deuna da, birrindu eta iragatzi, bale? Ire kontu, ingo itena dek, behizak hemen ontzi badakak, berta botako dana ezurraik aitza bota, bale? Ezurrak beste alde baten utzi, berta junai botatzen dena, eta ingo kena daik, birrindu eta iragatzi. Agolan, ez da dago moduen, barrure, no? Venga, barrua dana, bai. Eta gero berta botakoek, eta dana pasatuko jo, eta fin-fina utziko jo, bale? Beitu hemen, piperra dara itxura garra ezten nahi dek, ingo zeunak tomatia bota, azkenengo ikutu emateko. Eta lagundu ja, baratzuria goizuritzen, bale? Ingo jaunaek, beitu, sartagila jarriko du martxan, bakailua prejitzeko, olilua berotzen jarri. Eta, 4 lataza, guantxe, nun dago? Oinen iretxien, garajien. Iretxian, garajian? Bai. Lixiao, bai, Eta, mekanikoa deitu aldi oso, esan dizu, jazta, Nahiko lagundu jau, Edo, juteitu, mekanikoa deitu jozu edan atxukuntzeko berriro, nola dago? Ja, itxe, berbetateko, ja. Bai, Bai. Piezak apurtute dauzena gerosi eta gero baldatu. Eta txukun jarri, no? Hori da. Ze ona. Estoriaek, ja izaten beste karreran bat prestatzen, junbertzaten nun baitea, edo nola ziak historia? Gogo. Bai, gogo, zia, barriro, lehenko pentsen bigun, nora, zekaro, ondino bai bete pasea torri ginenetik, así que... Baina berdina ja ezin dezuen, hiri dadia juntzaik, ez da? Bai, hori da. Gero esaten dabe badauzela... Experiencia, da, bai.
Ah, vale. Orduan igual nola leheno ibilitakoa izen, lagatzen die juten. Eso es, igual, bai. Estakigu, galatu. Nik esan dakagan nahi bat beste lenguzua, zitana frantzesa ditu geraman, eta beste Arrebiek denei bagarri izak. Arrebiek esazten eda, belatorri. Bi arreba dekotez nik da zanda beuro joango dira urren urtean. Bai, Bai. Behai ebilak, Bai, zue gabe. bai, karo. Bueno, erronka polita, abertzen egite iken. Hori, irabazingo eskun, seguramente. Horrek, seguramente, peran esasinak ez zen. Gu baino legaloak izango ziren. Ona. Baina, bueno, badakazue beste proba mota bat, oetzeki ja, proba asko iten dia, hola, mitikoak, klasikoak da holakoak, bakazue... Mille dauz. Mille dauz. Eta zoze, baten ba nahi dezuen egin edo... Asko deko guz, beste, unirrait hau beste baditzen dana, da, ez da, en general, kotxiek klasikoak eta dienak, eta bai, badauz beste batzuk. Eta guk gogoa gaitxik, danak ingo gendu zen, baina dirue bai data. Galana, inber, da... Claro, gau estek zuen ogi bidia, ez da? Zuek zerta dedikatzen zeate? Nina guain gurutzeko herrian lanien. Vale. Eta hori egiten dugu, udako sokorristan kanpaina montetan dugu dana. Vale. Eta gero nahu bai zuhiltzailerako oposaketak atatenia. No, ez da kagelan makala, niko epazik lagun bat, eta ostras, hor burule herri amarrurteziak, eta guen digan hor jarraitzeik, plaza lortu nahian. Pasentzila hartu, eta ateakoek. Vale, hori ondo birunduka, guain iragatzen hasi. Eta hori, hemen, zuta bota. Bikain, ezin hobe. Ingo jaten nahi nik hau. Hau ezelan, nunitziko eta hau? Gio ingo ditut gehiago dan jateko, Hori, bai, txi, hortik, ez ba. Baitu, hauen maiak nahi. Eso es. Nik heldukoit. Hau honea, aita hau garbitza otako ju, eta ezurrak basureta otako xillat honea, organikoa. Vale. Bat, eta bi, listo, hau listo, eta hau listo. Ingo deuna da, 3 puxketa hauek reboxatu, eta gure errezeta platera datu. Piperra da, nahiko aldente xamar da, baina bueno, hola piperrak ja zurituta dabenean da xamurra dabenean, hau earki dakau, gatza botako jo, hori behitu za, truko bat esango jat. Sartu zakau, barroa, eta triki bastarrak kontra ema jo, bale? Vale. Venga, idego kontu, eta hemen iberdetena da, gatza bota, bakizue bakaila hau freskoa dala. Ez du bihar, ni ez du bihar, normalian gatzatuakin ohituta daude, eta horrek ez digatzi behar, baina hau da, lehatza egiteko garaian bezala, bakailu freskoa, gauza goxua, asko jaten dugu getxia bakailu freskoa. Ingo detena da, irinetik pasa, arrautzea, eta zuzenian prejitzea. Vale. Bueno, eta ire hogi bidia zein dek? Ba, nik ondino eta urteko tez da orduan ikasten ondino karreran ingurumen zientziak ikasten dutez nik. Vale. Eta, bueno, esperantzie ba, ez dakit ba, baso zaina izetako beho posaketak etxia. Vale. Bueno, ondino urrundekot. Baso zaina eta ze, iztari jai, urtu ezai baso nibiltzea? Iztari oza, ba, nik argazkileri zena, ze animali zena eta... Vale, oza, argazkilaritza gustatzen zaik, Horregatik atea itzani kotxetik handa, argazki gateatzea eta... Katxi la mar. Que eras copiloto, que ahí no eras fotógrafo. Jaume la mar. Cachis la mar. Dana ezinda. Bueno, ondo. Bueno, etorriko ditu karrera gehiago, ez da? Bai. Gogoa badeko gu eta... Herrian ze itxura, ze zate zilan jendiak herrian. Fantasma batxo garela, ze bai. Gero jakotxe ikusi bien, pegatinak inda... Sponsorrak inda da esan mene patu. Hori onare, bai, no? Zenbat sponsor. Nik usi nian peatinak, bet, eta hori izatek zet do. Hori, nahita eta motokarrereko ekipo bat eukizian, da zatek, ke bonita tenéis la moto. Hori izate peatinazkoak akenian. Bai. Zuena peatinaz beteta zitzon, topera. Han egon ginenetatik, ba, igual geixinetarikoak izen ginen, osan... Bai. Ze ona. Azkenien sponsorrak izen dira, batzuk handizenak, ba, inda bena da, ekonomikamente lagundu. Baina gero eukiduko guse sponsorazko, ba, bakoitzak dedike dago oso batera. Ikutu eman dikena, Eso es. Batek errobedak bestiek, ez dakiz erreguletan bestiek, amortiguazioak... Hori oso ondo ziak, oso ondo. Ingo zuena da, dastatu, zuek bizkaitarrak izan da, dastatu eta, a ber, zemuzko atea zaigun, danon artian. A ber, sosito da hon, gatza bihar duen, sustantzia dakan... Hau nunitxiko, ba, mendik... Hori garbitza botako niko nea, ingo jaunak hemen mami jaketa historiko nea organikoa bota. Vale? Vale, ona dago, Ona dago, Ona, Horre gaina bakizedeken ona, eosertako balit dikela. Horra onduan jartitu bi arrauta pregitu. Jartzek bakailua. Jartzek, etzekiat, xerra bat. Dana aurrea. Gozo dago. Bueno, hemen ningo deuna da. Baina egin bidabe bai da. Inin bihar da, hori beti, hemen ingabe gauza gutxi. 4 lotazea konpondu gabe ere zuen ondo ongo, Hori beixe. Hori gala,
Bueno, hemendikan, oroitzapenear bat aito nahi, ezta? Bai. Bere 4 latasa martxan jarri zuela, eta gizu esan nahi bazue, ose bota, o familia, jo... Familizentzako. Azkenien hau familizen asunto izan da, familizentzako indogune oso bat bai, ezta? Familizen, probate... Danon, horikotxi azkenien baserriko simboloa izan da, ondino. Eta izan da, izango, eta guen diketak egio, jarri oso, ezta? Eta orduen azkenien itxitxe besteko gorra izan dako txi da karrerie indeu errez. Ona. Bai. Bueno, hemen koipe pixak endu, eta honea... Oin urrengorako altzagu sakatu gehiago. Zegoen joan gara burue eta... Joan gara burue de novatas. Lasa, Eso es. Eta urrengoan flipago ingo. Urrengoan ya Dakar Classic, edo. Ondo. Bueno, ikusi ezue, piperra da, bakailua, eta guain, zuen herriko ikutu emateko hemen Bizkaita salsa. Botako zio hemen alde batetikan. Vale. Buah, egarren diu gaurko honi bai. Bueno, bikote, eskerrik asko etortzeatik. Eskerrik asko gure herrialdeko 4 latasa munduan birak aibiltzeatik. Eta urrengo itezunean ebai honea etorri, vale? Txapela ekarri, vale? Olako zo zerreitzen azu jateko, fijo gatezena. Etorriko, zuek etorri nizio ze prestatuko ja, seguru. Beitu, hemen dakazue bakailu beharra eta artista pare bikaina. Eman bostekoa. Horrela jarraitu eta goxatzen jarraitu, vale? Vale, eskerrik asko. Agur, lagunak. Agur, eskerrik asko.